egiten du eta bizi emondoen abadigaz gauz. Eta egiz esan, mesa apurtzu berezire da bai ez daitz, abadin iritziz ezein izango da. Badalen egune, Iru Maria eta jendearen portaera atzaize da lata, zer egiten zaizu? Badak ikuste zaizu, no zipen da. Beti, beti amaiera gustatzen zaiz, eta nola baitzen da, niretzako da, sumia daia. Nola izan da Eukaristia eta gero zer izan da ja Justo te gosa berezia da, ni enaz darmeotarra eta orduan ba, nobedaden artean nire bizitza, ba bueno, gosa berezia deskubritu dut darmeon ba, nahi hau edo beste nahi askotan ez da, baina berezia da ez horretan, behinu mariak ba, nire gana da deskribatzea eta probatu deskubritzea ze festaren horren hortatzen garen sintesi batek gero aneko jaia Uztartzen, beti herria eta fedea eta hori. Ikusten duzue, implikazio osoa dauka, ze untzian dago, ospatzen guztiokaz mesa ostean jai hau, eta gainean jarraituko dau, segurutik. Mila esker. Polita da gainean ikusten dira kanpo bizan da, oso polita da bai urte ere harrekin, eta gero ditu dira. Ditu dira, bai. Otor txikitxo guztiak galetatik. Bai, ni pentsatu dut ikusti jenti itxaroten dagoela portuen, batez be sirenen soinu hori eta ni pentsatu danatzako dela ukigarri ze hori bai. Erritziak eta orkapa badok errikutxo hori. Beste emozio bat emoten dago. Ba, bueno, ba, ondo pasa, eskerrik asko. Sí, oietxe.